Hoy hemos salido a la calle porque somos gente insubornablemente pacífica. Somos gente que tiene claro que la mejor manera de defender los derechos civiles y políticos es llevándolos a la práctica. La gente, movilizándose, hace que las cosas cambien. Las luchas compartidas siempre dan frutos. Erabakitzeko eskubidea mundu justuago bat eraikitzeko oinarria da. Bozkatzea konponbiderako giltza da. Eskozian, Quebecen, Ipar Irlandan, Katalunian eta hemen Euskal Herrian. Badakigu batzuek oztopoz bete nahi dutela erabakiaren bidea. Baina ziur gaude elkarlanaren bidez, herrien arteko elkarlanaren bidez eta euskaldunon arteko elkarlanaren bidez, traba guzti horiek gainditu ahal izango ditugula. Lurraldearen zatiezintasuna oinarrizko eskubideen gainetik jartzen duen erregimen baten aurrean, bestelako zoru baten gainean eraiki behar dugu Euskal Herritarrok gure etorkizuna. Denon artean, auzolanean, elkarrekin. Erabakitzea askatasuna delako eta askatasunak libre egiten gaituelako.